Eta azkenik, Super Saietan gainena! Utzi hori, Goku! Aldaketa hori egiten baduzu, ez zaizu denborarik geldituko? Badakizu epe mugatua duzuna, ez da, Goku? Sinestezina! Geroz eta energia gehiago dauka! Aita! Baina hau! Bere bizikoa da! Lehen baino askoz ere indartsuagoa! Hau, ez da ona! Joan adin! Gelditu! Goku, ez hori egin! Lurra erosotzen dabiltza! Lur osoa arrakalduko da. Gokuren energia da hori guztia, geroz eta indartsuagoa da. Zer da hau da Super Saia 3. Bai, barkaidazue denbora apur bat behar izan badut. Enago ohituta aldaketa hau egiten da.